gaur gurekin, eneko Andueza Euskadiko Alderdi Sozialistako idazkari nagusia daukako. Andueza jauna, egunon. Egunon. Gainera batzorde exekutiboak, bueno, lehendakari gaia aurkezteko egutegia onartu berri, badakite dagoeneko erabaki hartu da duzula, publiko egin duzulako, baina konta iguzu, zer erabaki duzun? Bueno, ba, erabaki dut, ba, lehendakari gai izateko primarietara aurkeztea, nik uste denon buruan zeuala, ba, posibilidade hori agerian zola, eta bueno, ba, ilusio haundiz, ba, aurkezten naiz, ba, ba hori, lehendakaritzarako hautagaia izateko. Bihar bertan, gainera, hasiko da, militantziaren babesa jasotzeko epea. Zekite, badakizun, lehiakiderik izango ote duzun, zure hautagaitza izango ote den bakarra, ba ote daukazun datu hori? Ni beti prudente izatia gustatzen zait, ez dakit norbaitek aurkeztuko dan ala ez, aurkezten bada, ba, osondo horretarako daude gure alderdiko estatutoak eta erramintak, ba, ba, hautagaitza horiek, ba, ba, erabakitzeko, eta, bueno, normaltasun oso sartuko nukeen norbait aurkezten baldin bada. Ondino ez dakagu inungo beste albisterik, itxuraz ni bakarrik izango naiz aurkezten naizen bakarra, baina, bueno, auskalo segertatu liken. Bueno, ingurura begiratuta pentsatzen dut gainontzeko alderdi politikoek daramaten martxare begiratuko duzula. Itxura guztien arabera, ofizialki baliteke zurea izatea lehen hautagaitza hori formalizatzen, De Andresek alderdi popularreko deialdi hori azaroaren iruan daukalako. Nola ikusten duzu, De Andres, hautagai gisa alderdi popularrak izango luken norabide aldaketa? Nik ez dut kaso askorik egiten, beste alderdiek egiten dutenaren arabera, logikoki, ba, bueno, denok begiratzen dugun beste alderdiek egiten dutena, baina gure eskuetan ez dagoenez, ba, bueno, alderdi popularrak Javier Andrés hautatzen baldin badau, ba, oso ondo, ba, lehendakari gai moduan, eztabaidetan parte hartzeko aukeria eukiko dugu, eta bakoitzak duen proiektu politikoa aurkezteko aukeria izango digu, eta horren inguruan, ba, bueno, ba, eztabaidatu, eta bakoitzak dituen argudioak, ba, ba, Euskal Herritarrei azaldu. Lastima, euskaraz eztabaidarik baldin bada mintzat, eztabaida hori ezingo dugula lehendakarik guztien artean. Pena izango da, benetan. Bai, gustatuko litzaizuke, Indarrak Urkullu eta Otegirekin neurtzea? Bueno, hori ez dago gure eskuetan, ez da, baina bueno, hori ere nahiko esanguratsua izango litzateke, adibidez, ba, Javier de Andrés, oindala, isa 15 urte, ba, Arabako Foru Aldundiko, aldun nagusia, izan den pertsona bat Urkullu jaunak eta Otegi jaunaren aurrean jartzea oso esanguratsua izango litzateke, beraiek uste dut beste garai batekoak direla edo beste adin batekoak direla esango nuke, eta ba, nire kasuan behintzat nahiko gaztiagoa naizela, orduan, ba, bueno, hor, esperientzia eta berriztasuna ere kontrastatzeko aukeri aukiko genuke. Kontu zainaren kontuarekin, eh? Eso, niri etzait inporta, hori esperientziare badaka, orduan, nik prudentzi osoz eta errespetu osoz esaten. Galdetzen izun, ez dakidalako uste duzun, ia EAJ eta Euskal Herria Bildutik etor daitekeen lehendakari gaia aukeratzerakoan sorpresa? Alakorik uste duzun, gustatuko litzaizuken? Ba, auskalo, ez dakit nik, ba, lehendakari gai moduan aurkezten banaiz, ba, bueno, nik ezin dut besteek zer egin behar duten edo ez horren inguruan, ez ebes esan nahi, ez da? Baina, bueno, sorpresaren bat edo baldin badao, ba, ongi etorria, eta beraiek baldin badira, ba, baita be ongi etorriak, ez da? Nik uste dut beti eztabaidatzea eta gizarteak, ba, alderdi ezberdinak ditugun proiektuak azaltzea beti oso onuragarri izaten da, ez da? Batzuek bere pertsonalidadea aukiko dabez, bakoitzak gure pertsonalidadea dakagu, eta, bueno, batzue, ba, esperientzia handiko politikoak dira, hori, ba, bueno, lehenengo aldiz aurkezten garen ontzako, ba, ba, ere, beste zailtasuna bat ere, ba, da, ez da, hori agerian da, baina ere, freskutasuna eta, ez da, berriztasun irudi hori ere, ba, erakusteko aukeria ere eukiko dugu. Orduan, bueno. Zuzu irudi hori komeni zaiola, EAJ Euskal Herria Bilduri baita ere? Bueno, ba, bi hautagai oso potenteak izango litzateke, hori ez dago dudarik, ez da, baina, bueno, ere,
uste dut bere alderdietan ere kapazak izango diren beste pertsona batzuk ere ukiko dituztela gure alderdian bezala. Orduan, ba bueno, etorri beharrekoa etorriko da eta momentu hortan ikusiko dugu zeintzuk aurkezten diren, baina dinodan moduan uste dut hauteskundeak beti ilusioz beteriko momentu bada eta gure proiektuak aurkezteko momentuak izango dira. Nahiko arkideakoena da, oraindik ezagutzen ez dugun data horri begira, Miren Gorrotxategik, por zierto, uste du martxoan izango direla hauteskundeak, baina gehiengo absolutuen garaia bentzit, amaituta dagoela, hemen ez dela alakorik izango. EAJ-arekin, berriz ere akordioa berresteko moduan ikusten dituzu, ikusita legealdiaren azken txampa honetan nola doazen kontuak, eta kontuan hartuta baita ere, bueno, aurrez aurreko talka batzuk izan dituzuela. Uste, galdera hori egiteko edo horren inguruan erreflexionatzeko momentua ailegatuko da hauteskundeen ostean. Nei ez zait gustatzen gizarteak bozkatu baino leno alako konjeturak egitea, ezta? Nei gustatuko litzaidake gizarteak erabaki eta gero hartu beharreko erabakiak hartzea. Ni beti esaten dut. Legealdiaren azken txampan segirotan sartu zarete bi alderdiak. Bueno, ni beti esaten dut, importantiena ez da norekin, baizik eta zertarako, ez da. Eta, bueno, baita be, gogoraztia dakagu, azkenengo hauteskundeak alderdi sozialistak irabazi zituela hemen Euskadi. Eta hori ere oso esanguratsua da, ezta. Auskalo bakoitza zer proiektuarekin aurkezten da, eta horren arabera ikustia dakagu, Auskalo ere alderdi sozialistaren emaitza azkenengo hauteskundeetan izan bezala izaten badira, akaso lidergo hori gure eskuetan egongo da. Aurrera jarretu nahi du, baina zuk esan duzunez, garrantzitsuen ez da norekin zertarako baizik, Euskal Herria Bilduren zertarako konbentzitzen bali mazaituzte hortaz, orain arte ikusi gabeko akordioak hemen etxean ere aurre ikusten dituzu? Bueno, azkenengo asteetan agirian geratu da EH Bildurekin ere gure eredua nahiko txo ezberdinak direla, ezta? Adibidez, hezkuntza gaietan eta beste gai batzuetan, distantzia handia dakagula, ezta? Euskalo zer nolako pausuak ematen diren eta zer nolako ibilbidea egiten ditugun batzuek eta beste batzuek hori ikusteko, ez da? Ez dakit, nik naixago dut jendia erabakitzea eta horren inguruan bakoitzak aurkezten duen proiektuaren arabera adostea, ala, oposizioan gelditzea. Bueno, hezkuntza legea, zuk aipatu dituzulako. Bildarratz sailburuarekin hitz egin duzu? Ez, azkenengo asteetan ez dut berarekin berbain. Zuk zeuk aitortu zenuenean, zure hitzetan behintzat interpretazio okerra zeukana Bildarratzela esan zenuenean, hemen izan zen, etzion grazia handiegirik egin, zakit eta guneko iritziak bateratu dituzuen behintzat bi alderdien artean. Claro, bi alderdien artean, bai, eta gainera aurkeztu ditugun enmendakin guztixak bi alderdi sinatutak daudek, beraz, interpretazio berbera dakau, eta uste tekstua oso argia dela, ez da, askotan denoi kontentatzea politikan oso zaila izaten da, ez da, eta nik, logikoa igual iruditzen zait norbaitek, batez be, sailburua denean, gerozta babes gehiago lortzia, baina gauza batzuetan hori ez da posible ereduak ainez berdinak izan da, ez da? Eta uste dut EH Bildurekin ontxe bertan behintzat alderdi sozialista aldia dakala ditugun bi eredu horiek ikusitza. Urratxez urratx joateko. Emendakinak azken unen arte negoziatzen arituta akordiora iritsi zineten, elkarrekin aurkeztu dituzue, honek esan nahi du legea aterako dela, onartuko dela? Itxuraz bai, behintzat gehiengoa dakagu legebiltzarrean, eta gehiengo horri eutxita, legealdi honetan onartzeko bidean gaoz, ez da? Gero, zer gertatzen den, Auskalo, ez da? Ni beti esaten dut presak ez direla oso onak politikan, eta gai hauetan gitxiago. Hau, onarketa, sakon bat egiteko gai bat da, jokoan dagoena oso zondia dalako, ez da? Eta nor dauzka ba presak? Ez dakit, igual EH Bilduk edo EAJ-ak, nik ez dut esango nortzuk dituzten presak, baina alderdi sozialistak aspalditik datorre esaten gauza patxaraz aztertu egin behar direla, eta legealdi honetan ez bada onartzen, urrengoan onartzia dakagula,
ontan baldin bada, ba, askoz hobeto, baina hausak patxaraz aztertu egin behar dira, eta bueno, ditugun aldiak agerian daude. Ba, bueno, guk gehiengo bat dakagu legebiltzarrean, eta onartzeko bidean gaoz, hori haunditzeko aukeria baldin badako, eta beste alderdisekin, ez dut esango, EH Bildurekin bakarrikan, baizik eta Elkarrekin Podemosekin, edo Alderdi Popularrakin adosteko, denbora gehiago beharko dugu, baina, bueno, legealdi hontan baldin bada, gu prest gaude, horren mendakinak dakagu, testua hor dago, eta hori onartzeko bidian bagao. Baina, modak izu bat, ez ere EIJak puntu honetan behintzat Euskal Herria Bilduri begiratzen diola, Elkarrekin Podemos oso urrun dagoelako, osoko zuzenketa aurkeztu zuelako. Ez dizu aparteko kezkarik sortzen Euskal Herria Bildu akordiotik kanpo geratzeak? Pues, ez da gutxiago ere, nik uste dut bakoitzak bere kalkulo politikoak egiten dituztela, EH Bildu bere kalkuloak egiten ditu, eta Elkarrekin Podemosek oindala hilabete asko egin zituan, eta akordiotik kanpo urten zan, bueno, bakoitza jakingo dau zer egiten duen, eta zer nolako terminoetan agertzen da gizartearen aurrean. Gure posizioa beti oso argia izan da, eta gainera lehenengo akordioa sinatu genuenean, lau alderdi zen artian, alderdi sozialista momentu bat ailegatu zan, eta hor, Elkarrekin Podemos, EAJ-arekin eta EH Bildurekin zegoen, guk ezeskoa eman genuen eta esan genuen terminoak aldatu egin behar zirela. Eta hortik abiatuta, ba, bueno, gure ibilbidea, uste dut ibilbide berbera izan dela, guretako garrantzi asko zitzuen edo zitzusten gauzak erdigunean jarriz, eta bueno, ibilbide edo bide berberatik segitu dugu beti. Baina lare bat egin duzu Bildarratz Sailburuarekin esaterakoan egungo hizkuntza ereduek, bueno, alako transformazio bat behar dutela helburuak betetzeko, ezta? Guk beti esan duguna izan da ereduak mantendu egin behar zirela, batez be gurasoek askatasuna eukiteko beren semia ze eredutan ba, ikasi nahi duten erabakitzeko, hortik abiatuta, guretzako logikoa da, gero, ikastetxe bakoitzeko proiektu linguistikoak ba, dituzten egoera soziologiko eta soziolinguistikoari helduta adaptatzia. Orduan, aereduan nola moldatuko dugu legeak berak jasotzen duen gutxiengo hizkuntza euskaran bebi izateko? Aeredu baten ez dagoelako bebirik? Oindakagun erramitekin hori posible da, baina zehatikan beti hezkuntzaren inguruan eztabaidatzen gaozen momentuetan beti hizkuntza erdigunean jartzen dugu. Hizkuntza da dakagun arazorik bakarra gure hezkuntza sisteman. Askoz be arazo gehiago ditugu hizkuntza baino. Baina lare zuen marragorria hizkuntza ereduan joan da horren garrantzitsu ez izateko. Eta gauza askorekin ere erdigunean jarri ditugu eta guk beti esan dugu bi gauza beste guztien gainetik daozela gai hontan. Bata, eskola publikoaren papela, eskola publikoa indartu egin behar degulako, eta beste aldetik ikasleen errendimentua, emaitzak. Eta hor dago gakoa. Gakoa ez dago hezkuntzan, edo hizkuntzan, barkatu. Gakoa dago gure ikasleak dituzten errendimenduak beste autonomi erkidegoi begira geroz eta gitxiagoa dela. Eta hor dakagu arazorik potoloena. Gure hezkuntza sistema ez da Euskadin bakarrik lan egiteko hezkuntza sistema bat izan behar da. Baizik eta etorkizunera begira beste lekuetan eta beste nazioetan eta beste etorkizun bat emoteko hezkuntza lege bat izan behar dugu. Baina lare marragorria hizkuntza ereduetan. Eta horregatik luzatu zen horretan. Bat izan da. Beste batzuek eztabaida beti hori erdigunean jarritza ibili dira beti, baina euskal sozialistak beti beste gai batzuek ere erdigunean jarri ditu. Aurrera egingo dugu Andueza jauna, badaukazu datarik, por cierto, gaia isteko, EIJak eta Alderdi Sozialistak egingo duzue agerraldi bat ala eskatuta beste alderdi batzuek azaltzeko, zuzenketarien egin behar dugu agerraldia. Agerraldia egin genuen enmendakinak erregistratu genuen momentuan. Eta bi alderdiak agerraldia egin genuen. Eta, por cierto, bi alderdiak azaldu genituen argudioak berberak izan ziren. Berberak. Eta bi itxaldiak hartzen baditugu, ez dakit norbaitek zer nolako diskrepantziak aurkitu lekezen. Baina hori
beti agerian ikusi da, bi alderdien interpretazio berbera izan zen. Aurrera egingo dugu ez, denbora amaitzen ari zait, eta beste gai batzuk ere komentatu nahi ditut zurekin. Besteak beste gaur Sánchez, EAJ-arekin, batzartuko delako diputatuen kongresuan, negoziazio erronda horretan, uste duzu, EAJ-ak entzungo duela nahi duena? Ba, ez dakit, bueno, batzuek ez dakit ze planteamenduarekin joango dira, baina nik uste den denak kontzienti izan behar garela, jokoan dagoena oso haundia dela, eta uste erantzunkizun momentu bat izango dela urrengo asteetan ikusiko deguna, eta erantzunkizun hortik abiatuta uste denok kapazak izango garela Pedro Sánchez presidente egitea, batez be, euskaldunen etorkizunerako eta interesetarako uste nahikoz hobeagoa dela Pedro Sánchez presidentea izatea Feijo baino. Baina katalanak bezalaxe, Euskaditik ere EAJ-ak eta Euskal Herria Bilduk uste dute legealdi honetan ezinbestean lurraldetasunaren inguruko eztabaidari heldu beharko litzaiokela. Prest dago Sánchez horretarako? Bueno, batzuek egiten duten planteamendua konstituziotik kanpo dago, eta Alderdi Sozialistak beti esan dau konstituziotik kanpo dagozen gai guztixei ez diola helduko. Oso argiak izan gara beti, ba bueno, nik uste den denok eskubidea dakagula, bakoitzan planteamenduak mai gainean jartzea, baina guk ez diogu gai horri helduko. Termino hoietan behintzat. Bai. Aste honetan EH Bildu ere elkartuko da Sánchezekin, eta horri begira, Fernando Buesaren hilobiak eta bere monolitoak izandako erasuen arira, Arnaldotik atzo irratian esaten zuen, konspirazio bat alako bat egon daitekela, alako erasorik berak ez duela inondik ere ulertzen, eta lotura bat ikusten du hor egon daitekeen harremanarekin bilera horren arira. Nik ez dut bat egiten interpretazio horrekin. Oso larria izan zen pasatako astean gertatutakoa, nik uste dut gaitzestia. Oso ondo egongo zela alde guztien partetik, eta oso onuragarria izango litzatekeela ba, kontundentzi osoz gaitzestea gertatutakoa, baina nik uste dut gai bat bestiakin ez dagoela lotuta, eta EH Bildu eta Pedro Sánchezen elkarrizketaren inguruan normaltasun osoz eta normalizazio politikoaren inguruan dagoela uste, eta uste denontzako albiste ona dela. Eta amaitzeko, greben inguruan ere galdetu nahi dizut. Deialdi batzu bat ozelako, gaur administrazio publikoko negoziazio maila elkartuko da lakuan. Zekit bat egiten duzun lehendakariarekin eta EAJ-arekin oroar, esaten dutenean kontrabotere jarduera bat badagoela oposizioaren Euskal Herria Bilduren batez ere eta ELaren aldetik. Hala uste duzuzuk? Nik uste beti gatazkak daudenean, gizarte elkarrizketa martxan jarri behar dela, eta elkarrizketaren bidez gauza asko bideratu leikezela. Nik ez dut uste dendena sindikatu batzuen kulpa denik, baina baita ere badakit eta agerian da sindikatu batzuek sindikalismoaretik kanpo aritzen ere badirela, ez dakit ze interesak abiatuta. Eneko Andueza, eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta zorte hon, eskerrik asko. Biartik aurrera militantziaren babesa jasotzeko autu egin duzulako, ikusiko dugu zer.